Zatiketa zatitzailean zenbaki batekin. Zatikizuna. 4.721, zatitzailea 5. Zein da zatidura? Lehen urratsa. Zatikizunaren lehenengo zifra zatitzailearekin zatitzea. 4 zati 5. Ezin da, txikiagoa delako. Orduan, ondoko zenbakiarekin, zazpiarekin, 4 zazpi, 57 zati 5. Bosteko taulara goaz. 9 bider 5, 45. 45etik 57ra, kenketa ginez, 2. Hurrengo urratsa, 2 jetxi. 2 eta 2, 22. Zati 5. Taulan, 5 bider 4, 20. Beraz, zatiduran 4, eta egiten dugu kenketa, 20tik 22ra. 2. Hurrengo urratsa, 1 jetxi. 21 zati 5. Berdin, 5 bider 4, 4 bider 5, 20, 20tik 21a, hondarra 1. Hondarra 0 ez denean, zatiketa osoa da. Baina, garbiago eta azkarago nola? Kenketak zuzenean buruz egin da. Beraz, 57 zati 5, 9 bider 5, 45, 45etik zazpia 2, gero 2 jetxi, 4 bider 5, 20, emaitza 2, hurrengo urratsa 1 jetxi, 21, 4 bider 5, 20, 20tik 21a 1. Eta kitxo. Hondarra 1, hondarra 0 denean zatiketa zehatza da, baina kasu honetan, hondarra 0-ren ezberdina denez, hondarra 1. Zatiketa osoa. Listo.